azken 200 urtetan, herri honetan, ez da zera bat, generazio bakar bat berare egon, gatazkaren edo menpekotasunaren edo ukazioaren espresio violentziazko espresioarik ezagutu ez duenik. Nire izena Ander Iriarte da, eta Oiartzuarra naiz jatorriz. Duela 8 urte egin nuen martxa Bartzelonara. Horren beste maite, baina nolabait itotzen induen herri honetatik. Oiartzun, 10.000 biztanle inguruko herri bada. 8 auzoz osatua, eta Europako herri garatu ugari bezala, bere herritarrei bizi kalitatea eskaintzerik izan duen leku bat. Euskadi askatasunak mende erdia baino gehiago iraundu du jada. Eta 2011ko urriaren 20ean, behin-behineko armak utzi bazituen ere, koste egiten zaitu lertzea, Europako azken talde armatua izan den honek, nola lortu duen bizirautea gurea bezalako ongizartearen gizarte batean. 8 urte Katalunian bizi eta gero, behin eta berriz galdetzen dio nire buruari. Zergaitik beraiek ez? Zergaitik gu bai? Zergaitik ni ez? Zergaitik nire herriko batzuk bai? Zeintzuk izan ote dira ezaugarri antropologikoak gurea bezalako bizi kalitatea eskaintzen duen herri batean pertsona batzuk beraien ustetan herriaren ongiagatik dena utzi eta armak hartuz kausari bizitza eman diotenak.